Sola, Jon Arretxe eukidugu gaurko saioan idazle komertzialtzat daukagun hoietako bat, baina askotan ez dago hori jakiterik. Liburuek berezko bizitza moduko bat izaten dute. Esate baterako, gaur dakartzun liburu hori, olatu gainera igozen behin eta arrezkero saldu eta saldu irakurri eta irakurri ibili den liburu bat da. Hori ezin da aurrez erabaki. Nik esango nuke, agian merkatu handiagoetan eta badaude klabe batzuk aurre ikusi daitezkenak, baina gurean bezalako batean asko zailagoa da. Are gehiago duela ia 40 urte, liburu hau argitaratu zenean, Sus argitaletxeak argitaratu zuen, eta okerrez banaiz 2 edizio ondoren, Elkar argitaletxea hasi zen editatzen, eta okerrez banaiz orain 41 edizio argitaratu dira liburu honenak. Zenbat ale diren ezin dugu jakin, ez? Ez, tirada bakoitza ez diferente izango zen, baina mordoska bat bai. Pentsa ezakegu, agian 40.000ko zifra bat... Hortik gora, segurazki. Hortik gora, segurazko. Hori asko da, Euskal letretan, eta zergatik olako arrakasta liburu horrek? Ez dakit, segurazki, badago faktore bat, eta da, garai batean, eta oraindik ere segurazki, bai ikastetxeetan, bai euskaltegietan, eta desente irakurri den liburu izan dela, ez? Liburu irakurterraza edo da, nahiko ritmo duena, eta novela beltz moduan suspensea erabiltzen duena, eta orduan publiko orokorrarentzat ere agian erakargarri izan daiteken liburua da. Harlenera zijoan metro hartu zuen, 6. zenbakia. Bagoian, gehienak beltzak eta beltzaranak ziren, azken hauek espainolez mintzatuz. Josebak esertokia aurkitu bezain laster, egunkariari ekin zion berriz, baina loak hartu zuen agudu aski. 110. Streeteko geltokira heltzera zijoazela adirazi zuen gidariak bozgorailutik eta esnatu egin zen. Jaiki, irten eta jendartean zijoan oinez, lurpetik kanporantz. Pasabide gaizki argituak, eskailerak, ateka eta berriz kalean, lanbropean. Zarpailez jantzitako gizon beltz zahar bat hurbildu zitzaion. 25 zentabo emanen aldizkidazu jauna, deuserenik pentsatu gabe, eskua poltsan sartu eta harrapatu zituen zentaboak eman zizkion. Eskerrik asko jauna, erantzun zion agureak. Bere garaian berritasuna zen edo zergatik, ze forma du? Novela beltz bada eta, ekarri izan ditugu beste novela beltz batu garaikoak, baina honek badauka gauza bat eta da, New York azaltzen dela, azteko, eta segurazki horrek erakargi egiten du. Oso New York berezia, pisu handia dauka hiriak novela honetan, eta neko zentzu horretaneko novela berezi bada euskaldun bat, Joseba izenekoa New Yorkera joaten da, eta han, bapatean, paperik gabe bizi da, eta alako trama moduko batean sartzen dute, drogak direla eta horrek, nolabait hori da historioaren muina edo, ez? Eta horrekin batera, badago pertsonai, esate baterako, 2. mailako pertsonai bat, Gregori izenekoa, gerra veteranoa dela eta beltza. Eta ni pentsatzen segurazki izango da importantzia duen pertsonai beltz lehenengotakoa euskal literaturan. Aurretik agian egongo ziren, baina lehenengotakoa 1986an argitaratu zen liburu hau, eta beraz, holako berezitasunak baditu. Berritasunak ekarri zituen, beraz. Eta hizkuntza aldetik? Nahiko hizkuntza simple erabiltzen du, lehen esan duen bezala, ritmo askorekin, eta dialogoetan oinarritua batez ere, alako novela askotan gertatzen den bezala, ez? Eta dialogoiek batzutan, egiantzeko esatasun aldetik, nik ikusi dizkiot batzutan igual ahulak direla, puntu batzuetan, badauka alako kutsu fanzine kutsu bat, baina ere berean nahiko xaloa ere bada puntu batzuetan, ez? Nork irakurri beharko luke liburu hori gaur? Nik lehengoarekin lotuz, esango nuke, aski irakurria izan dela, ez? Eta, nik gomendatuko nuke batetik novela beltza zalea direnei, gomendatuko nieke, historikoa delako gure literaturan eta gero, lehen esan duana, ez? New York hiria ikusteko, garai bateko New York oso diferentea dela gaur egungoarekiko,
baita ere liburu interesgarria da. Gainontzean, bere aukera izan du, lehen esan dugun moduan, asko irakurri izan da, eta horrenik gomendatuko nuke, ikastetxeei eta ondoren argitaratu diren beste novela beltz on askoak euskal literaturan badaudela, eta horietako batzui edo aukera emateko. Ia, kasu egiten dizuten, gure irakasleek, eskerrik asko baina.